Oraingo hontan, Andoaingo Ondarreta ikastetxeko haur hezkuntzako eremuan gaude. Eremu hau antolatu edo diseinatzerako orduan, zuzendaritzarekin eskuz esku lan egin ondoren, barruko eremu pedagogikoaren jarraipen edo estentsio bat bezala planteatu da kanpo espazioa. Behar pedagogikoei erantzuten saiatu da, lehendik zegoen kanpo espazio aseptiko eta gogor hori eraldatu eta haurrak, askatasunean, aniztasunean eta bakoitzak bere beharrek asetzeko euskarriak aurkitu asmoz eraldatuz. Abaraxka erraldoi bat balitz bezala antolatu da. Nagusiki, mikroespazio txiki desberdinak sortzen dira, nun haurrak bere adin tartea eta garapen beharren arabera, bere lekua aurkitu ahal izango duen. 3-4 gune nagusi ditu, bata da esplorazio eremua, bestea eremu lasaia, bestea mugimendu eremua, eta gero ja daude hor elemento transbertsalak. Esplorazio eremuan haurrak naturgune txiki bat eta hondargune bat aurkituko ditu, bertan hondarrarekin esploratu ahal izanik. Aldi berdinean, ikastetxeak zuen berdegune hola goxo bakarra, beraientzako irisgarri jarri da. Gero bestetik grada eremu bat eta antzoki txiki bat. Eta gero bestetik eremu lasaia oraintxe aurkitzen gean hontan, baratza eskola bea egituratu da, bankalak edo baratzaguneak sortuz, haurren eskura jarriz, etxe txoko bat eta simbolikoa lantzeko gune bat. Eta gero ja ikastetxearen bestaldean entzumen motorrak lantzeko edo mugimendu eremu bezala aurreikusi dan espazio bat. Lehen zituzten kolunpioak birkolokatuz, piruetak egiteko euskarri bat eta gero altuerara igo ahal izateko, dorretxo bat eraiki da. Beti kontuan hartuz haur hezkuntzako eremu bat dala, arriskuak neurtuak izan behar dutela, baina aldi berdinean haurrentzako aniztasun hori eskaini beharra dagoela, bakoitzak bere gunea aurkitu ahal izateko.